Aldatu todo, lore gorriz beteri golkoa Burbilen altitik iesi dator, euskal gazteriaren oiua Mutila eskuak eta argurutza, egin da buntza deno batera Bidean lan naia erortzen bazai Lepoan hartuta segi aurrera Gure herriaren jabe izan arte Askatasunaren egalazkian Jabia egiten oitua gara Ibiltzen aspaldik hasia dugu Otsoak eskutik hartu gabe Lallara Lallara, lalla, lallara Lepoan hartuta segi aurrera Lepoan hartuta segi aurrera Arrotzek ezi gabe, doli gabe Hiltzen biz Bizia siberuaren tako ematen baiti Agian, agian, egin batez Geikiko dira egiazko siberutarra Egiazko eskualdunak tirano arrotzen hiltzeko Egiazko eskualduna tirano arrotzen hiltzeko Agian, agian egin batez Jeikiko dira egiazko siberutarra Egiazko eskualdunak tirano arrotzen hiltzeko Egiazko eskualdunak tirano arrotzen hiltzeko Euskal presoak etxera! Alderantziz, jarrera, nahi, bete behar eta konpromezu argi batetaz ari gara. Gure herriaren askatasun bidean, etxean behar ditugulako gure senide eta lagunak. Baina ez horiek gertukoak ditugulako. Baizik eta militante politiko diren inean, beraien ekarpena gaur egun ere ezinbestekoa delako. Aurrera begira ere horrela izango delako. Gaur egun, gutako bakoitza gauden tokian. Baina bihar, gu guztiokin batera, kalean eta elkarlanean. Adierazi dugu, gogoan ditugula, behar ditugula, herriak behar dituela. Eta pentsa, zer paradoxa. Ziga urrun horietan, beraiek, une oro dutela herria gogoan. Une oro Euskal Herria begirari direla. Eta gaurkoan, eta zer egokiago beraien ahotik entzutea baino. Hemen egon nahi izan dute gurekin. Eta traba guztien gainetik, hemen ditugu. Izaskun lesaka, burlatarra, eta maitearen alde ibartarra. Beraien ahitza. Eta horren alde borrokatzen bezuten guztiri, musu eta besarkara dana Bilboniko zurotik. Ezti garen goxok, ezkerreko balertzaren zat.
azken hauteskundeetako zolte, gure zigetako paretardea azkin bildu. Dardarizko kornea entaitu etxiperera eraman, kontrakoa. Bizkirik daun herri bat da gurea, eta abian daun mugimendu bat ezkerra bertalea. Eztabaida eta osmarketak, euskal eskatutako bidea hobeto eta azkarra goitea ahalbideratuko dula horretzituta gaude. Horregatik, ilusio eta pasioz hartuko dut parte zuekin batea abian prozesu. Gaurko, alabearrez, gure ziretatik bilbo dien askatzen mugimendua ekarpena. Egoera honek ordea ez dugu luzatu iraun, gure etxeratzea lehentasun politiko bat izan behar du. Gaurtako formula indarrak batzea da. Aditza jendele inerkantu eta aditza indartxun eragin. Jotake edo kalea arrezte. Zeri bezala borrokan lortuko dutak. Gora ezkerra bertalea, gora euskal preso politikoen kolektiboa, gora euskal herria independente eta sozialista. Eta ardura politiko osoz beteriko hitzak gure artera. Orain gurekin sortuko kide den Amaia Izko. Eguerdion guztioi, esan izan da, baino errepikatzea ez dago inoiz soberan. Hemendik bidai nahi diegu besarkada sakon eta sendo bat espetxetan eta erbestean dauden lagun eta kide guztiei. Besarkada sendo bat eta txalo zapara da. Hemen elkartu gara Martuteneko espetxe honen alboan euskal preso eta ieslari politikoen etxeratzea aldarrikatzeko. Urtero bezala, azken asteburuan elkartu gara bertan. Urteko lehen asteburuan Bilboko kaleak aldarri berberarekin beteko ditugularik. Paradoxikoa den arren, euskal preso politikorik ez du gaur hemen entzungo gure elkartasun oiurik. Izan ere, ez dago euskal preso politikorik Martuteneko espetxe honetan. Frantziar eta Espainiar estatuko espetxeetatik sakabanaturik baitago kolektiboaren gehiengoa. Etxetik ehundaka edota milaka kilometrotara. Hori salatzera etorri gara gaur onaino. Eta sakabanaketak minutu bat bera ere ezin duela iraun ozen esatera ere. Baino inor ez da gila trompatu. Gure aldarria ez da soilik euskal preso politikoak egotea Martutenen, Basaurin, Iruñan edota Zaballan. Ez horixe. Hori aurreneko geltokia besterik ez da. Etxera eta aske ekarriko dituen bidearen aurreneko geltokia. Hori baita gure helburua, hori baita gure helmuga. Arrazoi politikoak direla medio, espetxeetan edo erbestean dauden kide lagun guztiak aske nahi ditugu, etxean eta aske nahi ditugu. Horretarako ordea indarrak biderkatu egin beharko ditugu. Estatu Espainiarrak argi utzi duelako ez daukala borontate demokratikorik gatazkaren ondorioi ekiteko. Ni voluntad alguna de resolución, ni margen alguno para ello. Y es que hoy la izquierda abertzale tiene claro, clarísimo, que no existe margen alguno, ni para la democracia, ni para la resolución, ni para la verdadera paz, ni tampoco para el reconocimiento ni el ejercicio de los derechos que como pueblo nos corresponden en el marco del Estado español. A día de hoy lo volvemos a decir alto y claro. Para la resolución de las cuestiones que afectan a este pueblo y en definitiva por el futuro de este pueblo, el futuro de este pueblo pasa y solo pasa por la ruptura democrática con el Estado español. Ese es el reto, sin lugar a dudas.
y para ello debemos readecuarnos, como hemos hecho tantas otras veces a lo largo de la historia de la izquierda abertzale. Debemos readecuar nuestra estrategia al momento político actual. Por ello, con la mirada puesta en el futuro y respondiendo con determinación al reto que tenemos por delante, al reto de romper amarras, romper cadenas y abrir de par en par las puertas al Estado vasco, la izquierda abertzale ha puesto en marcha el proceso de debate y reflexión ABIA, un proceso para una redefinición y renovación del proceso de liberación nacional y social de largo alcance, y en el que la participación de todos y todas, también de aquellos y aquellas que están en la cárcel y también de aquellos y aquellas obligadas a vivir en el exilio, es no importante, sino imprescindible. Bukatu da Madril eta Parisa begira egotea. Gakoa Euskal Herrian dago. Guk geuk daukagu gakoa. Independentziaren zikloari ateak ireki behar dizkiogu denon bultzadaz. Independentzia eta sozialismoa ireki behar dugu gaurdanik. Justizia soziala, feminismoa eta euskara oinarri dituen euskal estatuaren eraikuntzari ekin behar diogu. Eta bide horretan, lehentasunen artean, preso eta ieslari guztiak etxera ekartzea daukagu. Jakina, jakina dela gure lehentasunetako bat. Denak etxean nahi eta behar ditugulako. Euskal Estatua beraiekin ere eraiki nahi eta behar dugulako. Zalantzarik gabe, erronka handiak ditugu aurrez aurre, baina tamainako lanabesa daukagu erronka hoiei aurre egiteko. Kalean, espetxeetan, edota ihesean diren eta izan diren ehunka lagunen ekarpen pertsonal, politiko eta militantea da gure lanabesa. Eta hori da alde berean gure borrokaren iparra. Hori da eta izan da beti gure indarra. Ezker abertzalea osatzen dugun milaka gizon eta emakumeon lana, konpromisua eta borrokarako grina. Gaur Martuteneko espetxe honetara ekarri dugu gure aldarria. Datorren urtarrilaren 9an Bilbora eta Baionara eramango dugu. Harriak mugi daitezen deitu digute Bilbo eta Baionako kaleak betetzera. Eta hoize egingo dugula. Baiona eta Bilbo txiki geratuko dira urtarrilaren 9an. Eta zalantzarik ez izan, zalantzarik ez daukago, harriak mugitu ez ezik erori ere eroriko direla. Eta euskal preso eta ieslari guztiak etxera ekarriko ditugula. Denon indarrez, denon bultzadaz. Jotake euskal preso eta ieslari guztiak etxera ekarri arte. Gora Euskal Herria askatuta! Gora! Euskadiak gara, Euskadi askatzeko. Gerturi daukagora, beste emateko. Eusko gudariak gara, Euskadi askatzeko. Gerturi daukagora, beste emateko. Irrintzi bat entzun da, benditon torrea. Zengudaridan okik urriñan atzean. Irrintzi bat entzun da, benditon torrea. Zengudaridan okik urriñan atzean. Gora Euskal Herria askatuta! Gora! Euskal presoak etxean!